Udaran Franco etorze zaunea eta Agetea eta guardia zibilek eta izate ziren etxe inguruan, moruak eta soldago eta guardia zibil da izate zen. Ikera garri izate zen hemen ordu. Eta batzutan egoten zen hilibete, betzaltzen beha demoa gutxi jo, beha jote zen ba, Agustun. Egoten zen, batzutan hilibete terriri, ba, igual. Aieteko pestetan ondo izan du da. Franko zutornean dena desberdina izaten zen. Zekan, mosten ziguten, pasatzen zian, padroia itea, ikustea zein bizi ginen. Ia norbait berria zehon, edo ez zehon, edo zein zehon, edo zein ginen. Beti. Franko etortzeako, etortzen zen orduan udara bukaeran. Eta pasatzen zian, hilabete leheno, amabostegun leheno, jakitea zein ginen, zein bizi ginen, bai. Udaran egin zen bandera espainola txiki-txikik, eta Franko etortzen zen Donostia, jakitea zuen gutxiura beraz zehort dutan pasako zen hemen di, eta ateatze ginen kamioa. Kasuitea. Bai, hola gurritia. Guk, bueno. Zan dago, egin dugu, esan nahi nuke ez dean eskola mintzat. Kristalen ondoan jute zen, itxezio, nagur. Bai, etortze ziren la Guardia Franco, moro pila bat, zaskat. Lanak uniforma duta, galtza batzuk eben oinala eamate zutela esatzen zuten. Bere sekitua, bere marrukita errakein etortzen ziren eta. Sekitu marrukera, ea zuen la Guardia Franco eta. Gero noski, gobernadori, alkatia, denak, zate gordun denak, denak batekoa zean. Lehen etzien partidu bakarra zan Frankona. Hortun denak. Claro, zan espetakulo bat, tortzea militarrak bere zeak aiek, la guardia turkao ez dakit zertzen, nesto galtzakola luze-luzea gogoratzen egizela, hango soldauak eta esate zioten gure amari, altxatzeko eskua, eta, klaro, guk orduan, txiki-txikia, eta guk ere altxatzeko eskua, pentsatzen dut, altxatuko gendula eskua, ez dakit. Baina nire amak, hortaz, pixka bat, zehazan, eta esatezun, es que no puedo, tengo a la niña en brazos, klaro, nire aizpa txikia bosan, tengo a la niña en brazos, ni guztetek itzezula, bostutekin ere, la niña en brazos ez altxatzeatik eskua, es? San Jeronimo kaletikan sartzen zen, Franco, bere biziko montajekin, eta tabernak harrek aldein arten itxita. Guk taberna estropada unian, bigarren estropadan, taberna irikitzen ginen hori aurtubitan eola, dana pasautakon. Eta balkoietara irtetzeik etzegon. Danen, bandea espainola jarrita. Eta etxe bakoitzeko, etxean zerbait gertatzen baldin bazen, arduradun bat jartzen zen, atarin. Bertako biztanle bat, antxe, eta gua zen, responsable de si pasaba algo. Eta salbea etortzen zen urtero, Franco. Bekizu, Donostiko salbea. Kale nausila, dana soldaduz beteta. Eta, pasatzen zuen, la revista osatzen zuen. Beha, bule barretikan, oinez sartzen zuen. Balkoi guztik, bandea espainolekin. Bertako jendea, sukalden. Balkoi guztik, beteta, polizin emazteak eta berekok. Eta Santa Marin sartu behar zen, imitazioekin. Herriko jendeak bakar-bakarrik sartzen zen ate txikitik koru azpin. Isten zen bankukin, eta bertako jendea han, beste guztia betarrak. Eta Franco palion azpin. Eta nik guatzen, Santa Mariko atarin bandea espainola duten zen, makila hundi batekin. Bueno, ezke zen, ez autu gabe, ez da osin izteik. Askotan etorri dira gure etxea.
aber aita ematea eta hola. Franco etortzen zan bakoitzien karzelaida. Bai. Fitxan dut azo dena, dena kartzela. Eta beha, juten zian, eh? Zan edo, beha juten zian, komisari, bueno, ator, venga. Beste lebe, txekungo zian. Bai, bai. Beha hemen zeun moment bitarten, barrua. Franco etorri bertzu nian, makina bat, juten zan, polizik etorri baino lehenago koltsoi hartuta kartzela, zigan. Arek aldein jarten kartzela nuen bertzuen. Eta bat egiten, jam, Frankok, hemen pasatzen bat zituen, hama bosteun, hogei, un, ohila bete bat, kartzela nago zehala. Bila jongo zehala, orduan. Bai, bai, ja, aurre atze zian. Baina, Franko etortzen zanean, ba, klaro, hasieran, etxea etortzen ziren, atxan bila, eta Franko hemen zion bitartean beha kartzelara. Ondarretarra ramaten zuten. Gero ja, ikasi zuen, eta intzun, ba, udararako etxe bat hartu aztea zuen. Betaniberri zen etxea, ez dakit bain, ez da izango. Betaniberri, eta area juten ginen gu udara pasa. Guztua, errekan eta behiak eta dan eta artian, kangrejoak harrapatzen, marazkiluak eta dana. Horri bitzen ziak guztua, baina horreatikan, zeatikan hemen Donostia gelditzen bazan, hartuta kartzela eraman. Orduan iten genduen, udaran hartuta, venga, guazen, Franko nintz etorikoa, ez zuten abisatzen. Baina nola bait, kalkulatzen zuen, eta egun batzuk horretikan hartu eta azteazura. Franko nire zitoren agiri izaten zen. Zendikan, Plaza Gipuzkoan, zeren estankian lau zizne. Eta behaieten egoten zen. Eta han beste zea bat badago, estanke bat bezala, eta ematen zituzten bi ara. Eta bi Plaza Gipuzkoatik dezagertzen zienean, ba genik igon bazetorra da.